Bueno, apur bat, eh, txosten orokorra edo izen Edo zen lan be, irakurri eta, ez dut esango bere alaz, e, ez, da, egongo, baina bizer bertan, eh, idatzi zelaraziko jatzue, eh, bai talde politikoei, bai eta eskatzaileari. Bale? Eh? Eta kit, Bai, bai, bat daukagu. Bai, on, onxe, erakorreko dut, bale? e, dama amazortziko urriaren oeta marrean, Maria Oñate Andreak erabaki plataformaren izenean idatzi bat aurkeztu du udale registroan. Sarrera registro 2-0 bat sortzi 0-0 sortzi bat sortzi saspigaz. Idazki honetan hau adierazten da. Lehenengoa, sortziko, amaseian, 2000 ko ekainaren amazeian irumila da hogeita amairu sinadura orkestu zirela. E, hemen inciso 8 bat egingo ze data erratuta dago, ustailaren amazeian izan zen, eta ez ekainaren amazeian. Ondoren beste batzuk aurkeztu direla, irumila bederatzireun inguru guztira. Idatzi berean zera esaten da. Lehenengo, prozeduraren egoeraren berri jakin nahi da, eta bigarren prozedura bukatzeko ustezko data zein izango den be jakin nahi da. Hau da, apur bat, e, galdera. Erantzunaren ikuspegitik. E, lehenengoa. Bimila da mazortziko ustailaren emeretzian, unai baile zarazketa jaunak, Erabaki plataformaren izenean, aprilaren zazpiko euskadiko toki erakundei buruzko bi legearen laroi artikuluan artikuloan oinarrituz, periferrokarril deitutatkoari buruzko erri galdeketa bat eskatu asmoz idatzi bat aurkeztu zuen. Sarrera registro 2-0 bat sortzi 0-0 bost saspi bat bi. Idatzean, irumila mairu sinadura aurkesten zirela adierazten zen. 2008ko irailaren hogeita lauan, interes dun berak beste idatzi bat aurkestu zuen. 2008ko ustailaren emeritziko idatziari sinadurak gehituz. 2008ko urriaren amaseian berriz, irugarren dokumentazio multzoa aurkesten da. 2008ko ustailaren emeretzean aurkezutako eskabideari beste zeireun dairuro eta bi sinadura gehituz. Azkenik, 2008ko urriaren hogeta iruan laugarren sinadura multzo bat aurkezten da. Idatzi honetan laro eta bi sinadura gehiago aurkezten direla adierazten da. Lehen aipatutako Euskadiko toki erakundei buruzko bi 2008 legearen larogei artik, laro lau artikuluak onako audio. Erregaldeketari buruz laugarren atala. Udal talde politikoen ekimenak gora bera, lehenengo paragrafoan aipatzen diren errigaldeketen eskaerak osoko bilkuraren oniritzipean jarri beharko dira. Abia puntua erritarren ekimena izan bada. Udalderriak bos mila biztanle lebaio gehiago baditu, erroldatutako ausotarren euneko amarrek gutxienez sinatu beharko dute ekimena. Eta bos mila biztanle edo gutxiago baditu, ausotarren euneko geik. Hori eginez gero, udalak tramitea amateko prozedura iregiko du, eta prozedura zehaztuko. Bigarrena. sinadura kudeatzeko prozedura onako hau da. Lehenengo tabein, sinadurak mekanizatu egiten dira. Hau da, sinadura horrietan agertzen dira nortasunagirin nazional guztiak Excel horrialde batean sartzen dira. Bigarren, informatikoki legeak eskatutako filtroak pasatzen dira. Hau da, sinatzaileak udalerriko biztanleak eta adin nagusiak direla ziurtatzeko filtroak. Hirugarrena. bain filtro hauek pasa eta gero ondoko puntuak zehazten dira. Aurkezutako sinaduran kopurua, honetxiak ez diren sinaduren kopurua, erroldatu gabekoak eta adin txikikoak, errepikatutako sinadura kopurua eta baliozko sinadurak. Irugarrena. 2000 damasortziko ustalaren amaseian aurkezutako sinadura kopurua esen izan irumila daugeta amarrekoa. 2000 bederatzireun da irurogeta amarreko baizik. Informatikoki egindako datuen gurutzaketen arabera, 2000 bederatzireun da irurogeta amar sinadura hoetatik, irureun da irurogeta amabos sinadura baliogabekoak ziren. Bai erroldatuta ez zeudelako, edota adintxikiak zirelako. Datu hauek ziurtatu asmoz, baliozko ez ziren sinaduren euneko hogeia aleatorioki eskuz aztertu zen, akats ugari azalduz. Akatz kopuru handi hau mekanizazio uneko akatzei dagozkie. Besteak beste, sinatzaileen letra ulertzeko zailtasuna eta batzutan ezintasuna gaitik. Informatikoki egindako datoen gurutzaketak emandako emaitzen fidagarritasun esa dela eta, udaleko idazkariaren erabakiz, idazkaritzak eta estadistika zailak gurutzak eta eskuz eta banan-banan egin zuten. Eta emaitzak preste egon ziren 2008ko urriaren amaseirako. Baina sinadura multzo gehiago aurkesteak zenbaketa eta ziurtapena atzeratu egin du. Laugarrena. Hogeta emeretzi, 2000 amabos legearen, hogeta bat iru artikularen arabera, prozedura bakoitza arautzen duen legediak beste eperik adieraziko ezbalu, iru hilabetetako epea esartzen da prozedura maitzeko. Itzesitz audio aipatutako artikuluak. Prozedurei dagozkien parkatu, eh, prozedurei dagoskien arauetan esarreta eta espadago, iru hilabete izango da gehieneko epea. Epe hori eta aurreko zenbakian adierazitakoak onela zenbatuko dira. A ofizioz hasitako proseduretan hasteko erabari era, parkatu hasteko erabakiaren egunetik aurrera. Eta B. Interesdunak eskaturik hasitako proseduretan izapidetzeko eskumena duen administrazio edo organismoaren erregistro elektronikoan eskaera sartu den egunetik aurrera. Legeberak 32garren artikuluan artikuluan berriz honako audio. Lehenengo Administrazioak ofizioz parkatu, administrazioak ofizios edo interesdunek eskaturik, lusa dezake esarretako epea, manuren batek kontrakoa ez badio. Komenik garritzat jotzen bada eta irugarren batzuen eskubildei kalterik ezpa, egiten espasaie. Epearen erdia izan daiteke lusapena, gehienez ere. Hau da, onartu egiten da, iru hilabeteetako epea lusatu egin daitekela, beti ere epe horren erdia bengoz gehiago. Kasu honetan, hilabete eta erdi hau da, hile baino gehiago, lusatzen espada. Kasu honetan, ezinbestekoa izan da lusapena. Interes dunak berak eraginda, gai berari dagozkion eskabide berriak tartekatu baititu erregistroan. Horretana, prozedura bukatzeko gehienezko epea, abenduaren irua izango da. Hau, esan dodan moduan, idatziz, bueno, hobe idatzita, eh? baina txosten moduan edo erantzun moduan, helaraziko jaki eh, aldarri politiko guztietako bozeroa lehi edo eta interes dunari, logikoa denez.